Gijon, 1981 bateko apirilaren 26. Errealak bere lehen liga titulua lortzen du. Partida horren ikusgarritasuna, espazio zabaletik bidaiatzen du telebistako uinen bitartez, Fabela 7 planetara iritsi arte. Planeta horretan futbol kirol ofiziala da, eta bertako biztanleek futbolarekiko debozioa sentitzen dute. Horregatik, Errealeko jokalari handi horik ezagutzeko, misio intergalaktikoa antolatu zuten. Zoritxarrez, futbolari bikainak izan arren, ez ziren matematikan hain adituak eta kalkuluak oker egin zituzten. Eta urte hartan, heldu ordez, orain iritsiko dira gure hiri zoragarria. Ez egingo dute bere ametsetako hamaikakoa ezagutu, baina berdin zaie. Kontxako pasealekutik datozen samba eta soinu tropikalak entzuten ari baitira. Eta bapatean, euren gorputza Brasilgo erritmoetara egokitu dira.